izan blada, hausuan badauka nahikoa babesa, beraien dinamika propioa garatzeko. Eta bilduren lana udaletzean egiten ari gara egunerokotasunean. Eta bildu bai egon zen, baina pankartaren antzean. Eta gu izan ginen beste herritar baten moduan hor partai. Eta berak aipatzen duen bigarren elementu horren inguruan, esan behar duguna da, guretzako, kontxara, guretzako. Lehen da bizizan nahi duena, iruditzen zailan da, Iñaki Azkuna nik ez duen Errekalden ikusi. Eta pentsatzen duena da, berak ez dituela ikusi, nik ikusi dituen irudi berdinak. Nian izan zelako, baina baita ere, komunikabideetan ikusi dituela. Zentzu horretan, nikan ikusi duena izan ziren milaka pertsona, modu baketsu bidez, eskuak koruntza zituztela, koruntza defendatzen zutela, eta zentzurretan egon diren gertaira puntualak egon da, ezin da konparatu inundik inora ertzaintzak erabiltako neurrigabeko bortizkeriarekin. Ezin da konparatu, ezin ditugu maila berdinean jarri. Orduan, mesedez, ez dezagun joku horretara jokatu eta ez dezagun eztabaida desbideratu.